Oraintxe sartzen da, Hauizeko aurrelaria, ezkerrez, Irigoienek bueltatu, hori da maixutasuna, Patxi Eugik erakutsi duena Zabalera, dejada izugarria, eta 22. tantua, eta beraz urrezko domina hegoaldeko bikotearentzat. Patxi Eugi, 19 urte, Hauizen jaioa. Hortxe iduzue, lau txapeldunak gaur finala jokatu eta irabazi duten Eugi eta Azkarate, eskuin aldean dituzuen bioiek, eta finala jokatzeko aukerarik izan ez duten Lujanbio eta Balerdi. Azkaratek bioi etxei eskaini nahi izan die gaurko garaipena Lujanbiori eta Balerdiri. Joteban gogorrari dira biak. Eugi, dejada zoragarria. Zabalean, hace tanto egin duen Agoizterrak.
por mi madre, por mi mujer, por todo. Estoy feliz porque ya era Gran Canaria.